ekainan etorri, hor zeon denbora bat, eta hor zeon egutegia, eta horrek nire alde jokatzen zuen, alegia esan nahi dut, narrazioaren alde, zegoetu bat egizu, horri pasa, eta gero etorriko da otsaila, eta gero etorriko da martxua, eta horrela. Bueno, ez zaituzte dola asko zatu, baina ez dut du, hoi izatetarako hasieran iruditu zitzaidan sekulako abantaila, esan nola edo hala, batuko dira testu guztiak, zer hain heteroklitoak dira, baina, bueno, kronologiakin batuko dira, ze beti daukazu kronologia eta daukazu urreno, eta, bueno, beti hor bilduko dira. Ze arazo daukat, hau da, idazle gazti esatena, kontuz dibili behar da kronologiarekin oso. Ze gertatzen da, eta ze gertatu zitzaidan, eta orduan beste ardaz bat zabaldu behar ezan. Nagina, zu, eman dezagun, Halloween eguna, aipatzen bat ematezu, eta ematen bat jozu pieza horri, bueno, luzera bat, eta sendotasun bat ematen jozu Halloweeni, gaina, gero dator Thanksgiving, eta gero dator eguarrik, eta gero dator urtezar, eta zuk ezin dezu Halloween, pensatzen denik, novela batek, liburu batek eduki behar du, oreka bat, dena, ritmo bat eduki behar du, orduan, zuk ezin duzu Thanksgiving eman 10 horri alde, eta gero pasa eta hori, eta eguarri egunen, bi, batez, ez azaldu. Beraz, behin jai bat aipatu, danak aipatu, orduan, ikusiko duzu, otuduntzak, esaterako, dira beste ardaz bat liburu honetan. Osa, otuduntzak ere, batasun bat, daude otuduntzak, banketeak, bazkariak. Orduan, horiek ere egiten dute amako batasun bat danan artean. Bueno, hori dalde batean. Eta beste ardatza, dana batzeko jakina dia motiboa. Eta dia ze elementu azaltzen dian etengabe testu guztietan. Esan nahi bata hartzeko da desertu. Frantziserreak aipatu du da desertu. Desertua da, hor dago beti, ez dakit nola esan, musikazko pieza balira nik esan nuke beti dago alako Charleston bat beti gogoratzen hau desertua da. Orduan, desertua dago hasi eta bukatu. Baina dana dago hasi eta bukatu. Hemen dauden elementu guztiak behin eta berriro azaltzen.